Arratsaldeon, buenas tardes. Kirolak gaur recibe hoy a Mikel Orbañanos. Gurekin Mikel Orbañanos, Hondarribia Arraun elkarteko entrenatzailea, traineruan gidaritzan urte luzeak daramat ditu. Dakit, nola aldatu zure ikuspegia arraunaren inguruan urte hauetan, eta aurten bereziki. Zer mauz, Mikel? Kaixo, arratsaldeon. Urte asko. Amatzoia Hondarribia Arraun elkartean, datorren urtean uste dut 25 beteko dituzula. Zilarrazko domina bat, eta aldaketak nola ikusi dituzu azken urte hauetan, eta bereziki, esango nuke, aurten, urte berezi bat izan da. Bai, urte asko dira, Hondarribin nahola, egia da, hasiera-hasieratik iritzet oso jende honekin aurkitu nintzala, eta ni bezala, bai Direktiba eta bai Joseba Beare patroire bai, urte guzti hauetan alkarrekin ibili gea, eta bai entrenatzailean lana ez da erresa, eta horren beste urte itiare ez da erresa, baina nahiko azkar pasa zaizkit, eta hori da seinale ona alegia eramangarria izan dela, eta lanen guztua jardun naizela. Eta egia esan, gaur egun, ilan ere etxia bezala da, Hondarribiko Arraun elkartea, eta horregatikan oso guztua. Eta gero bigarren galdera hori egiten zeniana, bai izan ditugu aldaketak, aurten urte hasieratik bagenekin erdi maila horretan ibiliko ginala, izan ditugun aldaketa guztigatikan, gaztei aukera emanez eta talde polita osatu, zirutzei demoraldi polita indegula eta guztua bukatu dugu. Behar zenuten, zen derrigorrezkoa, baina alata guztiz ere behar zenuten talde lehiakor bat osatu, eta hori da beti erraza. Arrobian, hori landu behar da, landu, garatu, sustatu, eta hori arro munduan eta kirol munduan ez da beti erraza izaten. Ze erabaki bereziak hartu dituzue hori ondo osatzeko? Bai, egia da, Hondarribia Arraun elkarte bat dela gazte mailetan lana ondo egiten elkarte bat. Eta horre, betire, traineru bat uretan eukitzeko, seguriari amateizu izango ezula aurrea begira behintzat arraunari kopuru handi bat, ez? Eta ikusirikan traineruare uretan urte askotan damakigula, hortan erabaki gendun, hortikane pixkatira bergendula. Eta pausotxo bat eman dute, benibilidian arraunari batzuk, eta geho arraunari neko txukunak izanik eta gaztek izanik, gehiemak gaztia izanikan, eta oindikan, estropadako goze hori eta irabazteko goze hori barrun izanikan, betire errendimendu hobia ateratzea errexo izatea, ez? Eta iruditzait hor, ondo lotu ditugula. Bai, genituen arraunari veterano txonak gehatze zianak, oindikan ez dira veteranok, baina, urtetan, bai, gehienak zeramatzatenak, elkarten, horiek gehi gaztek eman duen pauso horrekin, iruditzait, kombinazio hona indeula, eta azkenen emaitza horiek lortu ditugula. Eta eskertu berra dago, veteran horiek, gehatu veteran horiek, induten lana egile esan. Pentsatzen dut. Bai gazte irakusten, eta bai elkartia bizitun urte guzti hauetan bintzat erantzunez, oaintxe berai beharra deu, eta oraintxe erantzun dute, eta albertatik oso eskertzekoa egin duten lanai. Orduan, gazteek protagonismoa hartu dute, hori argitan garbi. Eta ze ikasi dute prozesu horretan alde bat, eta ze ekarpen eraberean egin dute zeure iritziz? Bai, gehien veteran horiek lehen esan duten bezala erakutsi jotenak barrendatu indituzte, eta aparte, beraiek bazekiten arraunari nahiko txukunak ziala, baina behin ez zuten aukerik izan, goi-mailako estropa jokatzeko aukerik izan, ez? Eta urten izan dute, eta erantzun hona eman duen. Iruditzait hori etorkizun bateak hori hona izango. Eta, Mikel, nola uztartzen da eskarmentu hori, jakinduria, azkenean jakinduria dutelako, eta gazteen energia hori. Hori uztartzea ez da erraza izaten askotan, berda, hor, ipar horratza ez da galdu behar askotan. Bai. Urean hain zuzen ere. Bai, egia, eta estropa garrantzitsuk aurrea ematen, ez? Ez da erresa, baino naturaltasunez askotan gauzak berdan bezala ateratzea, behaiek nahi ezautzen haute, ekite zer gustatzeigun lan egiteko era, eta alde hortatik oso eramangarri indeu. Joseban lanare oso ona izan da, berak askotan hartu ditu erabaki hartzako garain
bere gain ardurak. Eta aurten behar zituen hartu erabakiak ere, bere ardura hartu egin du, eta sentitu da, jabe bezala, bazekien aurten gazte guzti horiekin, bideratu behar zela lan hori, ezta? Bai, hori edozein imaginatuko gineke, gero nire treniru salto ingoan genduke Josua bezalako patroi bat eukitzia atzen, egizu horrek dekan seguriaria eta horrek dekan esperientzia, ze horrek, beak esan dakua hitu eta beak esan dakua egitea jarritu behar. Eta nekin pixkat gertatu hori, alegia ez hautze ginen, baina bazekiten, estropa garrantzitutan eta nola jokatze deun, eta adertatik ni ere guztua sentidu nahiz lanen. Hor, eskarmentuak ematen duen puxa hori, eta gero gaztetasunak ematen duen emozioa hori, ez? Gazteek nahi dutena puskatu, eta eskarmentuarekin erretu dutena apaldu hori, ez? Eta hori da erraza, Mikel, hori ez da erraza, sasoia, indar hori, eta hori beharrezkoa da, eta zuek izan duzu aurten, indar hori. Bai, hala da, erdi maila hortan ibiltzeko, bintzat hasiera baten iruditzen maila hortan ibiltzeko bildurra bagendun, baina, geho estropak pasala, gehoz hobeto sentitze ginen, gaina emaitzak laguntzen aizian, da horrek emateizu konfiantza, geho aurren ikusteko. Eta egia da, behin konfiantza hori hartzezunen geho estropaetan da pixkat aurrera ikuste zanen, saila izatea, atzea egitea. Eta normalen bintzat hori du, adinak, alegia, udara bat aurrera emateko lehen esan deuna, sasoia eta gogua. Lehenbiziko txapelketak beti hori jo aurretik, eta, ondarribia bere lekua urtean, eta jendea bizkatu urdurik, eta gero uste dut lehen estropada izan zena, zazpigarren. Bilbon, zazpigarren. Arrozu kontra, beti estropada bereziak izaten dira. Baina hortik aurrera, apurka zuen lekua hartu egin duzue. Hori, argieta. Eta, azkenean, urtean eskuratzea, bai neskak, bai mutilak kontxan sartzea, 5. postu hori, eta 3. postu batzuk ere, jendeak esan du, eta zaleak esan dut, baina orduan arrobiko lana hori, egia da, betetzen dela, eta fruituak jasotzen aldirela. Horrela da. Eta ziklo bat agurtu zen, eta horrela dio. Horiek udaiatzea ere, aldagela batean, zuzendaritza batzordean, hori ez da beti erraza izatean. Baina nik uste dut, ideiak aski garbiak eta argia dituzuela alde horretik. Bai, egia esan, guztuak genden, elkartu ginen taldiakin. Hor bi gauza pixkat elkartu zian baita. Hasierako estropada horietan, pixkat enterramendutan saiatu ginen egiten, aurroko urtetatik pixkat datu genituen gauz batzuk, eta saiatu ginen egiten oso ondo eman gendun geopraktika estropadetan da, irutzea edo rasmatu ingendula. Eta geo ligako hasiera hortan, suerteze nahiko ondo ibili ginen. Eta horrek lagundu zuen, gure emaitza horiek horrenak izan. Bakitu, une zailak egon direla ere, hasiera baten normala, gaztetasunarekin, eta ziklo berriarekin, eta noiz sentitu zenuen zalantza emaitzen inguruan, ez dakit sentitua alduzun, baina sentitua alduzu zalantzarik edo eta nola bideratzen alzuen hori? Ez, zalantza baino gehien bat, bagenekilako aldaketa ondila, eta askotan ikusi behar da aurkariak eze maila emateun, eta esaten genuen, hemen bizikioteko mongean, eta ez gehoia zalantzak ez, kontxako sailkapen estropada baten, normala da, zalantzak eta bildurrak izatea, gehien bat... Baina niko guain duela 26-27 urte. Baita. Ni Jose Milbaien presidentea, ikusi izan dut urduritasuna, ez behar agarre, Koldo, Fernando, Frantxit, denok, urduritasun peto-peto da, berduan, barandilan bertan, tribuna kaskarretan, ez da gaurkoa, sailkatzeko estropadori oso berezia da. Asko agolako jokon, partaidetzako traineru asko estialako, eta maila normalen txukune izatealako zelkapen estropada horretan traineru danan jutea dana ematea. Eta orduan eozeinak txiki garesti ordein daiteke eta horren bildur hori, baina bestela udara guztin zehar emate gendun maila emate bat ima gendun, genekin barrunoteko aukera asko izango genitula. Eta zein estropadetan, Mikel, sentitu zenuen
oberena ematen ari zela taldea, ontzia, eskifaia. Hor, ikusiko zenuen batean, ze estropada. Zodiaktik hor bertan ikusten da, gaur, baina puskatzen ari da, mutil hauek. Bai, bueno. Sentitu alduzu hori? Izan dira, bai, estropada batzuk izan dira, bai, gure mailatikan ustez baino goro genbiltzala. Bai. Bai, itsasoko estropadetan, Donosti ningendun ligako estropada oso estropada txukun ningendun, Geolekeitoko estropadare bai, oso ondo atera ginen eta irutzeit zirban handi baten kontra oso estropada hona ingendula, Galizin baita ere, aporra edo karamilaren, bai, oso ona, Galizin baita ere. Eremu berezia, eremu aski aluak. Aluak, bai, baina, bueno, hemen alaxe dira, irutzeiku Galizin bakarri daudela aldek. Bai. Jakin inberregokitzen danetara. Baina ez, inditugu, eta Kontxako lehenengo igandeko estropadakin igual gehatuko nitzake. Ikusirik antxandetan egon zan aldiakin, irutzeit oso tempo azkarren gendula, guk geneukan potentzial eta taldeako, eta gainetikan, gure aurkari zuzenetatikan oso gertu ibileginan da, irutzeit estropada txukuna izan zalaua. Eta zein egunetan geratu zinen zapori gazi gozoarekin? Takit, egun bat egon den, baina egunak hain ezberdinak esaten dira. Eta zuk duzun eskarmentuekin, baina gaur... Pare bat estropada izango nituzken, Getariko estropada. Bai, ez gendunin, gure espero gendun mailako estropada. Getariko eremu hori, ez dakit, azkenean. Erkatza bat hartu beharko duzu, buelta eman eta gatza gainean ipini, amazenako egite zuen. Bezeroak alde egiteko batzuek. Usatzeko. Bai, eta erkatzari buelta eman eta gatza eman, eta kizo zer gertatzen den Getariko eremurretan. Ez, ez dugu lakoikan pentsateko, baina bai. Zuk ezagutzen duzu eremu. Bai, ezagutzen duzu eremua eta baek igualdek eute gala, baina etzan alden kasua bakarrikan izan. Geozirbanak estropa hona nintzen gure kaletik eta aldortatikan ez zait iruditzen ala izan zanikan. Eta geho, bigarren igandeko Kontxako estropada, bai, larun baten berri txarroa jaso gendun alegia gure arraunlari bate, istripu bat izan zuen da ezin izan zuen iganden arraunenin, orduan pixkat aldaketa batzukin berri izan genitun, eta ez ginen oso eroso sentitu. Eta geho, bagendun bildurra berriz ere, ligan, azkenengo bi estropada horiek, pixkate jokoz kanpo bilatuko dute ginen, baina ez, oso estropada honak ingen ditun berriz. Eta hortan dago, urte guztin arraunarik euki duen gogua eta kompromis hori berriz ere bete egin zuten. Da aldortatik ni entrenatzaile bezala oso gustu arraunarikin da Josebakin. Eta Getariarekin bizi izan duzuen leia estu hori, nola bizi izan duzu? Zeba, gazteentzat ere presio bat zen, Bosgarren postu hori mantendu nahi genuen denok. Eta orduan presio bat zen mutiloarentzat. Bai, bosgarren postu hori, egia esan... Oso baliagarria da. Oso baliagarria esan, bai. Eta gehien bat, ikusirikan lehenengo estropada horietan, Getariari igual bere mailastikan pixkat beratik ibili izan, eta... Ez Getariak egin duen abuztua ikaragarria esan da, ez da? Oida, oso ona, bai. Ikaragarria esan da, abuztu hori. Baina petroñero baten abuztua, eta geho, ikusirikan behaiek eatzetik aurra zete hostila, guk burua hotz mantendu behar gendun, eta saiatu berriz ere udara guztien estropadetan ingendun egiten, eta alaxe ingendun, eta iritsi zait demoraldia maiera oso polita eman genitola, eta gainetik bosgarren postu hori lortuz, arraunarik oso pozik. Eta Kontxan sartzea, ze suposatu du arraunarientzat alde batetik, ez dakit zuretzat ere, baina zuretzat ere urte berri bat zan. Bai. Orduan, ze suposatu du? Ez, egia esan, guretzako oso sari ona izan zen. Gehien bat Kontxan sartzea, geho behiratu ligane jarraitu berko gendula maila honena baten, Kontxan sartzea treniru batek iraileko bi igandetan estropaiteko aukera izateu eta horrek jarraipen bat emateizu zure demoraldi bukaera arte. Eta motorren egoatzen naiz, zelkatu ginala esan zikonen bai bikendi alfa. Eta nien bideok ibili ginean, ospatzen bezala alegia, garaipen handi bat lortu gendulako barrun izan da Kontxan. Oraindik bihotza hortxe duzu, zuk dena erabazi duzu. Oraindik ere, sailkatze estropada, horrek ematen duen fruitua eta sailkatzeak, oraindik poxa ematen dizu bihotza, zuk dena irabazi duzu, Mikel. Zure arraunarikin eta arraunari bezala. Baina kanpotikan ikustia beraiek ze posa duen eta ze maitza hona lortu deun entrenatzaile bezala ere, behiritzeit, oso guztua sentitzen zela. Eta egun hori izan zen, urtekoik egunik, aurten behintzat,
guztonetako bat izan genduna. Pentsatzen dut, asko kanpotik ikusi Mikel lasaitasunarekin, beti apal, beti lasaitasunean, eta Mikelek bere bihotza hor du, esaten baino, Mikel hain hotza alda ez. Ez da hotza. Ez hotza ez. Baina talde bat entzat ere, eskifai bat entzat ere, entrenatzailea lasaitasunean ikustea ere ona da. Eta gero aipatuko dizu gauza bat, zuk aipatu duzu bikendi altzaren kontua, ez dugu gehiagi sakonduko, baina nahi nuke jakien bikendi altzaren egoera nola kudeatu duzuen. Zeba, hori barruan gelditu da, oso ondo bideratu duzue, eta baliabide bat eman diozue mutil bati, eta zurekin zodiakean egon da. Bai, egia esan, izan ditugun baja gehituz, azken udara hasi baino lehenago bikendin baja izan gendun. Bilotzeko lesio bat zuen, eta begira, berriz uztartu berri izan gendun bikendi gabe, udara aurrera matea, bikendi bezalako arraunari garrantzitsu bat. Eta beak pena handiz hartu zuen, eta jake gukin egontzan urte guztin zehar, pixkat adierazi zigun beak nahi zula parte izan talde honekin urtia bertan bezala bukatzeko. Eta nola ez. Eta orduan, erabaki gendun nekin zodiaken udara guztin zehar, gehatze zian estropa horietan, laguntzian eta netzako laguntzaile bikaina izan dut, oso guztua bikendik indun guztiakin, eskertuta, nola ez. Eta egia esan betzak ere bukatzeko beste erabat izan da, eta oso guztua bukatu. Klubak ere odol freskoa behar du. Nigo bertiz gelditu zen garai batean arraunlari oia uzten ahal zuen, eta klubean jarraitzen du, bikendi, garai batean Txalokarrion, eta esan beti odol fresko hori beharrezkoa da. Ez da beti dena, zure agindupean, baina odol agar batzuek, odol freskoarekin behar dira ere, bestenaz, norbait sentitzen da hor pixkat. Eta saiatu gira gaina, txekoa, klaro. Elkartia ezautzen jendia, eta esaten nahi izan izen guzti hori danak iruditzen zait, hori betetzeguela hori dana. Ez dut antzi nahi, ez dut antzi behar, betikoak, Fernando eta guztik betikoak, esaten, beti berezia, esaten, beti hor dira, enbatean nekatuko dira ere, nahi esan, ez da, erraza, hori freskatzea, eta konpromiso hori mantentzea. Eta lehen esan dizuten bezala nik urte asko amak iskit, baina lantalde berdintzuakin beti. Eta dortatik niretzako ere hori oso ona da. Eta lehen esan ditugun izen horiek, arraunari honaz aparte, Txalo, Inigo, Bikendi, hau edanak arraunari honaz aparte, geho oso konprometituk izan dira elkarteakin baita ere, eta hori guke sentitu dugu eta eskertu dugu. Sentitzen dutena talde horretan beti da baloreak. Emaitzak bai, baina emaitzaren gainetik ere baloreak. Eta gehien bat geho beharra izan danen, atzetik bultzatzen hontza eskigun galder hori, xagar hori, kristona izan da hori. Eta gero batzorde kideak ere, eskarmentuarekin, urteak eta urteak daramatzete, baina beti laguntzeko, ez da laguntzeko prez, baina beti berotasunarekin. Eta elkarte guztietan izango hori. Baina nahi du esan, ondarri beharren kartan kasu honetan ere, balore horiek garatzea eta sustatzea. Zailatzea ondo egon bat. Nik uste dut, alde horretatik oso baliagarria dela, baloreak aurretik jartzea. Eskatzei zuenen, hemen behar bat ziok, eta aurreat irako jau, eta venga. Eta hori erantzutia, arraunariak hori gutzako kristona da. Eta askotan edo zein garaipen baino gehiago balio gula hor. Eta askotan erabakiak hartu behar dira. Erabakiak hartu behar dira. Ez da askotan erraza izaten, beste batzutan errazago izaten da. Baina horiek ere hartu behar dira. Une berezietan. Eta entrenatzaile batentzako momentu zailenako egiz ez da. Gehien bat erabaki hartu behar dianen, eta erabaki horiek guztiz danentzat guztoko gestiaren. Baina zailatzeke ahalik eta ondona eramaten, ekipon parte izaten, eta bai honako eta bai txarrako iruditzen zait, ondarri mintzat zailatzen naizela behin hartu dugun talde hortan, danak parte izaten. Udara guztin zeharreko estropada guzti horietan parte hartzen, eta hori lortze dugu. Baina geho bai egila da, behin ja kontxaliatzanen, erabaki berdeu,
ze 13kotek, o ze 14kotek arraunen ingon, eta hortik batzutan, zu nahi ez dituzun erabakiak hartu behar dituzu, baina, ja urte asko dira hontan, eta badekigu zertagoa zen, eta zertan nahi gehan. Pazientzia eta goi maila nola uztartzen da hori? Bai, eta gaur egunen saio. Saio, guain duela 25 urte zen hain... Dan azkar nahi deulako. Dera, azkar nahi du, ez? Baina oso garrantzitsua da, pazientzia hitza iruditzen zait. Gauza bat esango dizu, futbolarekin lotura duena. Bai, hori da. Mikel Llorente, guain duela egun batzuek, kanporatu dute Esteponatikan. Garaipena eskuratu egin zuen Xerezen aurreka, bat eta huts, lau jardunaldi, garaipen bat, berdinketa bat, 2 porrot eta kanporatu egin dute. Aipatu behar da, horko presidentea, Europako presidentea dela, Juanjo Hidalgo, eta nik ez dakit, enpresako iturritik edaten duen, edo joko bateko iturritik uroiek edaten dituen. Baina erokeri bada gaur egun. Erokeri bada. Beira, nekin ez eta Mikelekin konfiantza eta mendikan bezarka bat, eta entrenatzailea askok sufritu behar izateuen gauza bat, eta egitzeten hau ados. Zuretzat nola da hori, pazientzia eta goi maila. Arraun munduan hori ere gertatzen da? Bai, gertatzen, baina bai egila da, futbolakin ezin deula alderatu gehien futbolen, baina azkenen taldek pixka, beste maila baten daudelako, bai ekonomikoki, eta bai enpresa gixare igual, dia azkenen futbol talde, baina askotan enpresa bezala jokatzeu, eta hor bai emaitzak oso garrantzitsuk diala. Eta taldek ez dute pazientzitik emaitza horien zaioteko. Eta horretik horretik gertatzea entrenatzaile aldaketa horiek. Bai, Mikel, denboraldi hau hitz bakar batekin definitu beharko bazenu, zen izango litzateke eta zergatik? Nola? Definitu behar zenuke denboraldi hau, hitz bakar batekin, nola definituko zenuke? Oso aberazgarria, lasaia eta oso ona. Oso ondo. Eta Mikel Orbañanos, 24 urte. Aipatu dizut, 25 garren urtea. 24 garren denboraldi egin dut, eta 25 garren denboraldi egin dut urren gortean. Zillarrazko domina hartu beharko duzu. Eta jarraitzeko moduan, motivazioa baduzu, bihotzez, indarrarekin, gustora zaude, eta eskarmentu guzti hori gazteentzat. Bai, hori da, eta horrean bitartean saiatuko geha elkarteare goran da ondo mantentzen, eta arraunariri dekigun guztia erakusten. Bai arraunen, eta bai beste bizitzako arlotan. Bai, hori oso garrantzitsua da eskifai batean, 2 eskifai, 3 eskifai kasunetan, veteranoak hortxe bertan dira, edo inorrek esatu, baina veteranoak hortxe bertan dira, eta klubak bere osoz bere lana betetzen du eta oso garrantzitsua da. Baina porra batzuek, eta ja azaroan lanian hasiko zarete. Guk ez dugu guztiz deskonektatzen. Edo etengabe, Mikel Orbañanos etengabe? Gehien bat jarraitzen dugu pixkat, urren urte abeira taldia osatzen, eta gero elkarten baude lanak eba egiteko, eta pixkat aurroko urtea beira, gauza berdan bezala utzi, badaki gazteak eta arrobiak arraunari ona dituela etorkizunarako. Baina, baten bate, kanpotik nahi balo etorri ere, ateak irekia ditu. Gehien bat, aldatu indalako pixkat baitare, eta saiatuko gehalako berriz ere talde garrantzitsu bat iten. Eta alde horretatik gazte mailetatik ebadeu, etorkizuna, dudik gabe, eta horrek ez digu aseguratzen, geho urtetara garaipenak izango janik, baina oain tokatzen lan hau da, eta horretan saiatuko geha alik eta ondo nahiten. Saiatukera beti banderaren bila izaten da, kontua, baina, ez dugu banderari buruz etxegin, baina lasaitasunean. Eta finkatzea talde bat, lehiakorra izatea, eta balore horietan garatzea eta sustatzea. Aurtengoa horrela izan da, eta datorren urtekoa, beste kontu bat izan, baina lana badago egiteko, eta gazteekin. Mikel Orbañanos eskerrik asko gurekin zateagatik, orduan lanean etengabe, eta ja azaroan, noiz hasiko zarete azaroan ja? Azaroak 10 aldean. Lasaitasun oso, eskerrik asko gurekin zateagatik. Mil esker zuei. Mikel Orbañanos gurekin, ha sido el protagonista de la jornada, ya lo saben,
Hondarribia Arraun Elkartea, con una estructura particular, ha tenido que hacer frente este año a una dimensión distinta. Se acaba un ciclo, comienza otro, donde la cantera desempeña un papel crucial, donde un entrenador que lleva un cuarto de siglo, y está bien, es joven todavía, se ríe, desempeña un papel también importantísimo en el desarrollo de lo que supone esa estructura, pues sigue trabajando y en esa línea seguro el año que viene también va a encontrar los mejores valores, tanto en la categoría masculina, las dos traineras, porque hay arraunlaris de futuro, que las puertas están abiertas en las condiciones que todo el mundo sabe en Hondarribia Arraun Elkartea, y las chicas que van a tener un objetivo claro, que es ascender y trabajar con Oser Zaldai, que llega, es como el hijo pródigo que vuelve a casa, ¿no? Oser Zaldai, un hombre de muchísima experiencia, de muchísimos valores, de muchísimo conocimiento de la casa. Gracias por estar con nosotros. Todo esto ha sido posible gracias a Iker Montero y a todo el equipo que previamente ha elaborado esta edición de Kirolaga. Por nuestra parte nada más, un saludo cordial. Arratsalde on.